Kosorkuntza ekosistemaren helburua da Euskal Herrian zehar kosorkuntza, ezagutza, eragile eta guneak konektatzeko helburua duen ekimena, alde batetik ezagutza partekatzeko, baliabidea partekatzeko eta ekimen bakoitzaren inpaktua areagotzeko. Eta bestaldetik ezagutza berria sortu nahi dugu elkarlanean. Orduan horretarako gaur hasi gara lehenengo urratsak ematen esperimentu hoien ze galderaren bueltan edo ze oztopoen bueltan hausnarketa egin nahi dugun ezagutza berria garatzeko elkarlanean. Gaurkoan hemen egon gara 12 eragile eta 20 parte hartzaile eta aniztasun handia izan dugu parte hartzaileen artean, guztiak kosorkuntzan eskarmentua daukaten eragileak dira. Baina bakoitza erpin ezberdinetatik kosorkuntza jorratzen du. Batzuk izan gizarte ikuspegitik, diseinu ikuspegitik, negozio edo enpresa pribatutik pixka gehiago, eta hoien denen ikuspegia batuz eta hausnarketa eginez ibili gara gaurkoan Arantzazulaben. Goizean, The Australian Centre for Social Innovation, taxi motzean gurekin konektatu da, Australiatik, Adelaida hiritik, eta gurean izan ditugu Chris Vanston, Chief Innovation Officer, eta Lasne Alberdi Social Innovator, bertan lantaldean dabilena, eta biek partekatu digute taxitik kosorkuntzaren inguruan itan dituzten hausnarketak, izan adibide ezberdinekin, eta baita partekatu dute gurekin social R&D delako kontzeptu edo hausnarketa. Eragile ezberdinekin elkarrizketetan jasotako edukien kontrastea egin dugu, eta arratsaldean elkarlanean esperimentuak diseinatzen ibili gara.